Argiaren podcastak. Matxin, gorko objektu hau xedeu. Oporretako boltsa hola? Ba, igual bai, eh? Tan nola juteko? Nere ustez Eskoziara. Ea ba. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Hau, egonarria saioa da, eta gu Eli eta Matxin geha, eta gaurko gaia elikadura dunez, bueno, ba, Leire emango jau ongi etorria, ba, bere testu ingurun kokatzen laguntzeko. Egonen, Kaixo. Leire. Kaixo. Tira, lehenik eta behin, orain artekoan Euskal Herriko ekoizlei begira jarri gara, baina gaurkoan elikadura sistema globalizatuari begiratuko diogu, beraz konta eguzu zein da sistema globalizatu horren ideia nagusia. Bueno, ba, gaur egun elikagaiak gosearen lurraldetan ekoizten dira eta oparotasunaren lurraldetan saldu. Elikagaien eredu industriala da munduan nagusi eta intentsiboa eta espezializatua da eta erabat esportaziora bideratuta dago. Egun, mundu osoarentzako nahi adina elikagai sortzen da, behar denaren 140%, baina kontua da ia 1.000 milioi pertsona gosea daudela. Paradoxa zein da, ba, gosea pasatzen duten 3 pertsonetatik 2 nekazariak direla. Eta gainera, gosea pasatzen duten horien 160% emakumeak dira. Elikadura kateko gauza guztikin espekulatzen da, ezta? Lurra, ura, haziak, dena privatizatzen da elikagai industriak. Bai, elikadura gaur egun negozio bat da, ez da eskubide bat. Eta multinazional handiak jabetzen dira laborantzarako emankorrak diren lurrektarea mordoaz, eta komunitate osoak bidali egiten dituzte euren lurretatik, eta ba, pobreziara bultzatzen dituzte. 2007-tik urtean batez beste 10.000 milioi hektarea gelditu dira enpresa transnazionalen esku. Eta adi, munduko biztanleen 6%-ak dauka lurraren 65%-aren jabetza. Eta laborari txikien esku dauden lur gutxi horietatik 1% baino gutxiago da emakumeen esku dago. Naiz eta emakume laborariak diren benetan ba, munduko elikagaien 160% ekoizten dutenak, ez? Argi dago laborantzak emakume aurpegia duela eta munduari jaten ematen dioten eskuak emakumeenak direla batez ere. Eta gainera nekazari txikienak. Munduko elikaduraren 160% sortzen dute nekazari txikiek. Baina elikadura sisteman botere kontzentrazioa handia dago, ez? Ba, adibide batzuk ematearren, hazien merkatuaren 140% dago bi multinazionalen esku, Bayer eta Corteva. Agrokimikoen 168% berriz, 6 multinazionalen esku dago. Eta elikagaiak eta edariak prozesatzen dituzten 10 multinazionalen esku dago guztiaren 34%. Horietan nagusia da ba, PepsiCo ezagutzen duguna eta bigarrena Nestle ere oso ezaguna. Aipatu dituzu boterea eta bueno, batez ere multinazionalek duten botere hori eta horrek sistema neoliberal bat dakar, baina lehen ere gure saioan aipatu izan da badagoela mugimendu bat mundu mailan antolatuta dagoena, konta iguzu. Bia kanpesina izena du, hauek 1983an sortu zuten ba, baserritar txikien antolakuntza eta ahotsa. Ez? Eta mundu mailan 80 herrialde baino gehiagotan zabalduta dago bia kanpesina eta horien artean ba, Euskal Herrian ere bai. 1986an zabaldu zuen bia kanpesinak elikadura burujabetza kontzeptua eta ba honek ze esan nahi du herriek eskubidea dutela bere elikagaiak sortzeko eta horrek ba laborantza iraunkorra sustatzen du lurrari lotua dagoena justizia sozialean eta justizia klimatikoan oinarritzen dena. Elikadura industrialaren paradisua gaur egun supermerkatok eta behaien marketingen gastatutako diruekin sedutzen gaituzte. Ez dakit, merke saltzen duen hoi, noren bizkar? Bueno, ba, esplotazioa dago prezio merkeen atzean, ez? Bai lurrarena, bai gizakiena, bai animaliena. Publizitate pila jasotzen du herritarrak, baina informazioa oso gutxi daukagu. Ez, guk oso gutxi dakigu erosten dugun jaki horri buruz. Ba, ingurumenarentzat kaltegarri den edo ez elikagai hori sortzeko modua, osasuntsua lehen gure osasunerako, eta zen ze baldintzetan ekoiztu duten, nondik datorren.
Ba, laborantza industriala da, gainera, klima larrialdearen erantzule nagusietako bat. Eta hor ikusten dugu mundu osoan zehar garraiatzen direla elikagaiak eta petrolioan oinarritutako garraioaren bidez egiten da. Jakin dezazuen, jaten dugun elikagaiek batez beste 4.000 kilometro egiten dituztela. Bueno, 4.000 kilometrotatik pixka jaitsiko gara eta mundu mailatik Euskal Herrira etorrita konta iguzu. Euskal Herriko elikadura buru jabetasuna zertan da? Bueno, ba, Euskal Herrian jaten dugunaren 4% soilik ekoizten dugu bertan. Eta Euskal Herriak bere buru jabetzarako etorkizunean baserritar gehiago behar ditu, bai elikagaiak sortzeko, ingurumena zaintzeko eta gure kulturan ondarea lantzen jarraitzeko ere. Bueno, esan dezu, baserritar gehiago behar dugula, nola kolaborantza behar dugu gure Euskal Herrin. Ba, hor dago eztabaida, ez? Azken hamarkadetan erakunde bultzatu duten eredua da industriala erabat, nekazaritza eredu industriala, eta ondorioz asko intentsifikatu da laborantza. Euskal Herrian elikagaien industria lehen etxi da baserrien gainetik, eta baserri asko galdu egin dira ondorioz. Bueno, politika hau bultzatzen zutenek, esaten zieten baserritarrei bai gutxiago izango zirela, baino gehiago salduko zutela, eta orduan hobeto biziko zirela. Baina, bueno, ikusi dugu, eta hemen astez-aste ere ikusten ari gara, ez dela horrela gertatu. Horren aurrean ze beste eredu dago, badoaz ere beste norabide batean, nekazaritza eredu agroekologikoa bultzatzen dutenak. Honek planteatzen duen eredua da, nola egin iraunkorra den laborantza batez, nola egin laborantza autonomoa, nola saldu jakiak sortzen direnetik alik eta gertuen, nola eraiki harreman justuak ekoizle eta erosleen artean, nola duindu ekoizleenan baldintzak, eta nola berdindu ere gizon eta emakumeen arteko harremanak, eta pixka bat hortik dihoaz agroekologiako ereduan. Buru jabetzaz eta ere, elikagai ez hitz egiterakoan nekazaritan jartzen dugu askotan arreta, bestelako herritarrok ze aukera ditugu gaian. Bueno, horri guztiari buelta emateko, aipatu dugunari buelta emateko, esan behar da, elikadura buru jabetza sustatzeko badaudela hainbat ekimen. Ez, ekimen horien oinarria da, herritarrek informazioa izatea jaten dutenaren inguruan, eta herritarrek beraiek erabakitzea, ez, zer jan, eta bertako baserritarrekin ere zuzeneko harremana izatea funtsezkoa da ekimen hauetan. Batzuk aipatzearen, kontsumo taldea dauzkagu, 200 kontsumo talde inguru daude Euskal Herrian, eta guztira 4.000 bat familia barne biltzen ditu. Gero, kontsumitzaile elkarteak ere daude, eta bere denda propioa dutenak. Horrelako 15 elkarte daude Euskal Herrian, eta denen artean 10.000 familia inguru biltzen dituzte. Gero, azokak ere dauzkagu, eta, azokar doazenen perfila begiratuta, 48% ia erdiak dira jubilatuak edo pentsiodunak erretiratuak. Gero, 28% langileak dira, eta 11% langabetuak. Eta gero, 2,5% txikiena ikasleak dira. Eta azokan erosketak egiten dituzten gehienak emakumeak dira, 41 eta 65 urte bitarteko emakumeak dira azokara doazenen 40%, eta 41 eta 65 urte arteko gizonak dira 20%. Gero, baita ere dauzkagu, elikadura buru jabetzako bestekimen bada, jangelak, ez? 2000 urtean, Jaurlaritzak debekatu egin zuen eskoletako bertako sukaldetan bazkariak prestatzea. Baina, ikusten ari gara, pixkanaka kontzientzia indartzen ari dela, hemen ere ikusi dugu Oiartzungo aurreskolaren adibidea, eta bultzatzen ari da, bertako sukaldetan, bertako elikagaiak prestatzea. Bai, aurreskoletan, eskoletan, zarren egoitzetan ere, eta enpresatko jantokietan, eta bar. Eta hainbat herritan, eragile anitzen artean, lantzen ari dira elikadura estrategiak baita ere. Honekin nahi dute epe luzera, elikadura buru jabetza handiagoa izatea, eta horri buruz hitz egiteko, gaur kontatuko egute Goiuri Alberdik eta Aintzira Oinederrak nola egiten ari den elikadura estrategia hauek. Ja sarrera ia egin diguzu, ze esan bezala, Goiuri Alberdi eta Aintzira Oinederra datoz gure gana. Hala ere, eskarrik asko onlenik eta behin irakurketa hau egiteatik, Leire. Zuei. Eta paso emango diegu. Ongi etorri Aintzira eta Goiuri.
Asunek elkarteko kide. Bai. Bueno, ez dakit, astero eskatzea objektu bat ekartzeko, bisitariei, eta ze objektu ekarri duzu. Ekarri dugu. Bai, ia. Poltsa bat ekarri dugu, eh? Poltsa bat ekarri dugu. Bai, objektu ondik xamarra da hori. Bai, baina poltsa gauzes beteta doa. Guk egiten dugun lana, azkenean saio asko dinamizatzen ditugu, eta orduan eukiten dugu poltsa prestatuta materialarekin ba, saio horiek dinamizatzeko. Eta orduan, bueno, igual, ateratzen ditugu bat da... Uztak ez eban ditzen dena, alarma bat edo. Zema demoran hitz egin lehikamun jakiteko. Hori, bai, hori uste dut maierlomari deitzeko edo izaten bai, den. Bai. Badaukazue, maierlomari. Ez, momentuz ez. Altarren maierlomo gera. Badaude postitak daude, asko erabiltzen direla egiten ditugun dinamiketan. Bai. Eta zeak, kartulina, gustatzen zaizku koloretako kartulinak erabiltzia, erlauntzak egiten ditu. Bai, erlauntzak dinamika oso polita da, egia esan. Ba hori danari daukugu hemen, ez? Rotulagailuak, zeloa, kartulinak. Bai. Eskalako dinamikak laguntzen dute koordinazioa egiterako orduan. Alegia batzuetan badirudi denbora galtzea da izan daitekela edo. Herramienta importantzea bueno, alegintzea denbora galtze ez izeten, eta azkenien die dinamikak ba, kolektiboan pentsatzeko, ez? Pentsatzeko eta kolektiboan sortzeko. Bueno, pixka bat aurreratu diguzue, kolektiboan pentsatzea, dinamizazioa, koordinazioa, baina lehenik eta behin, bueno, elikadura maila zabaltzea gotik hartuko dugu, eta aipatzen da elikadura izango dela giltzarri krisi ekosozial honetan, konta eguzue, zergatik? Bai, bueno, azkenen elikaduraz ari garenean, ari gara sistema batetaz oso komplexua dana, oso transversala dana, eta horre gure dauena esan da, bueno, azkenen sistema, elikadura sistema agroindustriala egun indarrean dauena, era desegoki batetan eta era abusibo batean aurrera eramaten danean, bai impacto negatibo bat dekoz, bai gizartean, bai ingurumenean, bai ekonomian, orduan, gauzitze egiten, jasangarritasunaren hiru dimentsio klabeetan impacto zuzena daukola, ez? Gusto dut lehen, Leirek oso ondo aipatu dituela, datu pilo bat emon dauzela, eta ikusten da, segunda elikadura sistema aurrera eramaten dan, ba, krisi ekosoziala areagotzen dau, edo eragilea da, edo beste sistema batzuk ba, lagundu aldabe konponbidera, ez? Pizka bat osatziarren berak esan dakoa ikusten dana da bueno, ba, aldaketa klimatikoa hemen dagoela eta ikusten duguna da adibidez ba, elikagaien ekoizpena kolokan jarrita, kolokan dagoela gaur egun Euskal Herrian ere, ez bakarrik ikusten dugu laborantzak galerak, ez, eguneko berrietan ateratzen dela, laborantza batzuk beste batzuengatik aldatu behar dela, hori da, larrialdi klimatikoa da aldaketa klimatikoaren ondorioz. Beste gauza bat nik uste garrantzitsua dana aipatzea da, egungo sistema agroindustrial honek gaixotzen gaituela, osasun publikoan impacto larria daukola, ze bultzatzen gaitu kontsumitzera dieta bat gaixotzen gaituena, ez? Ez da, bueno, obesitate tasak, diabetes tasak, minbizia, elikaduratik datozenak, horiek danak agroindustriarekin lotuta daude. Eta bueno, tokiko ekonomian impacto negatiboa daukala, eta hor bueno, leku arlo askotan ez, baina aipatzekoa nekazaritzan, ba, nekazari txikiak desagertzen ari direla, direnak benetan mundu mailan elikatzeko elikadura eskubidea bermatzeko gaitasuna daukienak eta makrogranjak eraikitzen ari direla. Ez ordun argi dago elikadura sistema dela bueno, ba, krisi ekosozial honen oinarri, baina argi dagoena da krisi ekosozial honi aurre egiteko elikadura sistema agroekologikoa izan behar dela. Bueno, honei aurre inalizateko herri edo baiara mailan antolatu beharko nuke. Eta ze aukera dauzko ba, baiara mailan edo antolatzeko? Bueno, guk hitz egiten dugu elikadura estrategiatik, ez? Azken finien esaten deuna da edozein herritarrek, ez? Edozein ba, genero, adin edo edozein klase sozialetako, ez? Herritarrek daukela eskubidie ba, osasuntzu elikatzeko. Eta hori uste dugu eredu agroekologiko batek bermatzen dula, ez? Eta elikadura estrategia azkenien da tresna bat horretarako, hori bermatzeko. Bueno, horretarako bai edo zentzu hortan ikuste dugu elikadurak izen berdula ondare publiko bat, ez? Azken finien ba, gaur egunien merkatuen kokatzen da eta bueno, bilatzen da aliketa errentagarritasun gehien, ez? Elikadura saltzetiken.
Eta, bueno, logika horretatik aldendu beharra daukegu. Eta uste dugu, ba, bueno, elikadura estrategia batek ba, hori, ez, hori dula helburu. Azkenien elikadura ba, eremu publikoa ematie. Eta azken finien, ba, bueno, nekazal ekoizpenek ez dute ulertzen ez dare muga administratibo, ez? Ez horrekin aurkitzea adibidez herri mailako proiektutan, ba, arikeanien ba, herri lurren kudeaketaz edo lur komunalaz, ez? Edo nahi deunin adibidez kontsumo kolektiboa azetu, ez? Horre eskatzen dugu nekazal proiektuen artin kolaborazio bat egotea. Aurkitzen gea, hori, herri mailatik haratago igo behar deula, ez? Eta horregatiken gure ustez ba, bai da eskala egokia edo tamaina egokia da ba, eskualde edo bailaratako elikadura estrategiak pentsatzi, ez? Bailara, bai, administratiboki izan dezake horrek eragozpenik edo, alegia funtzionatzeko bailara modu egoki bat eta lehen ere erabiltzen zena bazen, baina horkero badaude muga ba, legalen batzuk edo administratiboriak aurkitzen da? Aurkitzen gea, muga horiekin, ala eta guztiz ere gu bai aldarrikatzen dugu logikoena litzatekeela behintzet, muga horiez, bueno, muga horiez gaindi, ez, lan egiki eta elikadura estrategia lurralde mailan planifikatzi egia da muga horiek badaudela. Bai, gero, barkatuko jazu baina, elikadura onartu duzu eta lehen ere esan duzu oinarrizkoa dela, funtsezkoa dela, gainera jatea egunean hiru bat aldiz behintzat egiten den akzioa izan da, ala ere zer da, akzio inkontziente bat edo elikadura sistema kontzienteki planifikatuta dugu? A ber, elikadura planifikatuta dago, kontua da planifikatzen dela ba hori, merkatuan ez, edo horre daude lobby handi batzuk, ba, pentsatzen ari dizenak, nola elikatu behar dugun egunean hiru aldiz ez. Zer nolako eredun aldeko apustu egiten ari dira, ba, bueno, hori, onura errentagarritasun ekonomiko hori bilatzeko, ba, gaur egunien teknifikazioan alde, digitalizazioan alde, edo ari dira ekoizpena laborategi eta ematen, ez? O, saiakera hori egiten. Eredu hori hor dago, hori kontzienteki planifikatua da, eta gainera ba, badu olako babes instituzional bat baita ere, ez? Guk elikadura estrategian bitertez, bai aldarrikatzen dugu edo hori herrietara ekarri berdala, ez? Planifikazio hori, ba herrietara ekarri berdala. Eta, bueno, ba maila hortan egin behar dela, hau da herritarrentzat, herritarren elikadura beharrak asetzeko planifikatu behar dela eta gaina ere bai eskatzen da ba inguruan olako impacto positibo batzuk ditun, ez? Nekazal eredu bat aldarrikatzen da, hau da ba, etxalde txikiak, eskala txikian ekoiztebenak, dibertsifikatuak, edo hori ez, kanpoko baliabideekiko ba, alik eta dependentzia gutxien daukeben, ez, etxaldeak bilatzen die, edo maneju ekologiko bat egiten duten etxaldeak, ez. Eta, bueno, hori da eredue herritik aldarrikatzen dana eta herriarentzat dana, ez? Eta hori uste dugu, bai, likadura estrategia hori, hori planifikatzeko, bai, espazioak ireki beharra dagoela. Bueno, aipatu duzu elikadura estrategia, eta hoi herriarekiko nola ematezue, nola maiaratzezue herri maian? Bueno, elikadura estrategia bat garatzerako orduan izan behar da beti parte hartzailea, ez? Lehen bebai hasieran aipatu dugu elikadura sistema transversala dela, ez? Orduan elikadura sistema, elikadura estrategia bat garatzerako orduan ez da bakarrik kontsumitzailea eta ekoizlea egon behar, baizik eta egon behar dire, ba bueno, ba elikadura sistema horretako KTBI guztiak ikutzen dabezen eragileak eta hor sartu aldire teknikariak, ez? Instituzio publikoetako teknikariak sartu aldire direz hezkuntza edo kultura lorreko eragileak edo osasun profesionalak edo akademian dabiltzatenak. Orduan ikustuin behar direz, hori, ba, sistema konplexu horretan ba, dabizen guztiek, ez? Gero hori egituratzeko zelan parte hartzaile hori zelan egituratzen da, ba, elikadura kontseiluak edo elikadura mailak Euskal Herrian batzuk badaudela, ba, hoiek izango lirateke adibideun bat parte hartze hori bermatzeko. Eta koordinazioa guk adibidez Asunetik bai egiten dugu pizkat gure lana, ez, elikadura proiektu kolektibo hauen koordinazioa ikerketatik igual egiten dugu
oinarritu, ez? Ikerketa ekintza parte hartzailea metodologia erabiltzen dugu, pixka bat hiru ardatz horiek jarrita, ez? Ba, ikerketa izango litzakela, ba, prozesu erreflexibo, kontrolatuta, kritiko batera ematen saiatzen garana, ekintza izango litzake, bueno, ba, ikerketa bera, ba, jakintza sortu, baina ikerketa bera interbentzioa da edo esku hartze mota bat da. Eta gero parte hartzea, ba, egiten duguna da, gu ikertzaile bezala, dinamizatzaile bezala interbentzioan parte hartzen dugu, baina gero proiektua gertatzen den komunitate hori da sujeto aktiboa interbentzio horretan. Eta orduan ahalduntze bat dago, ez? Estrategia, adibidez, ba, elikadura estrategia garatzerako orduen. Orduan, bueno, parte hartzea fundamentala da, baina parte hartzea bakarrik ez, baizik eta elikadura mai batek adibidez erabakitzeko ahalmena eukin behar dago. Ez da bakarri parte hartu eta txosten bat egin, baizik eta gero hori instituzio publikoek kontutan hartu behar dabe, balore bat daukola eta elikadura estrategia horretan erabakitzen dana ezarri behar dala, ez? Implementabien behar dala erabatean. Parte hartzea esan duzu eta parte hartze hori bermatzea, baina badituzu adibide batzuk nola izan daitekeen, ze batzuetan geratzen gara, ez? Halako ba, nekazari kontsumitzaile bide hortan geratzen gara, eta besteak ba, bueno, ba, txikimendua edo babesa eskaintzen dute, baina bestelako parte hartze aktibo bat izateko adibiderik baduka zuen? Bai, bueno, ba, badira Euskal Herri mailan hainbeste, ez? Elikadura estrategi eta elikadura mahai eratu dizenak. Bakoitza egia da, ba, tokiko errealitatera egokitzen dela, edo tokiko errealitate hortan dauden eragileak, ba, azkenien, ez, moldatze bela elikadura estrategia hori, eta anitzak eta desberdinek diez. Adibide bat ekartzeatik, ba, bai, ekarriko genuke Orduñako adibidez, ez, bertan Orduñan elikadura estrategia ja urte desente abiatu zebela, agian hasieran bueno, sustapena edo abia puntua udaletik etorri zan, iniziatiba hori, baino, bueno, bertako abeltzainek adibidez, ba, uki dute olako paper aktibo bat, eta, bueno, horre, zea ez, modu antolatu batien edo elkarte bat sortu zeben, ba, elikadura estrategia hortan, bueno, leku bat edukitzeko, ez, funtzio batzuk betetzeko. Eta azken urtetan baita ere Orduñan ikusi dugu, kontsumoak eduki dula bere parte hartzea edo, ba, zea ez, eskoletako elikadura eredu eraldatzeko aleginien, ba, eskolako guraso elkarteak, ez, horri implikatu da, eta, ba, bueno, elikadura estrategian, ba, eduki du olako bere zerezana. Hori Orduñan kasuen beste adibide bat ekartzeatiken, zean Naparruen adibidez Malerreka, Bortzirita inguru hortan ere ibili gara, ba, elikaduran inguruko, ba, plangintza hau, ez, diseinatu nahian edo, eta bertan ere agian udalak iriki zeben hasieran estenatoki bat, ba, usnarketako, baino bertan izan da, zea, Ezederna gara lur, Nafarroako mendialdeko tokiko ekintza taldea edo, ez, eta beraiek hartu zeben, ba, elikadura estrategia hau dinamizatzeko lidergotza hori. Orduan bai ikuste dugu eta, ba, bueno, irikitzeula, elikadura estrategia honek irikitzeula marko bat, ba, egoteko olako lankidetza publiko, pribatu, komunitario bat, eta bai instituzioetatik agian ematen da lehenengo urratza, baino tokiko enpresa, kooperatiba, tokiko, zera, elkartiek, ez, irabazi asmo gabeko elkartiek ere, ba, beraien proiektuetara egokituteko, ba, konpromesuak, neurriak hartzen dituela, ez. Esan dezu gontxe, tokiko behar eta egokitutako estrategia jauraik, eta etorkizunea behi da, ze estrategia edo ikustezu, Bertina edo... Bueno, ni uste dut elikadura estrategiak aurrera eramateko behar asko daudela. Eta batzuk aipatzekotan, eta ni uste dut urgenteena dela, azkenean lehenengo sektore agroekologikoa bultzatu inbedala. Azkenean elikadura estrategia agroekologikoak bultzatu nahi baditugu, lehenengo sektorea ere bultzatu behar da. Errelebo krisi sakon batean gaude sartute eta hori indartu inbedala da, ez? Eskalan gora igotzeko eta kontsumoa beba sustatzeko. Bebai ikusten dugu elikadura estrategiak aurrera eramateko, ba, lurraren edo hirigintzako plangintzetan eta elikadura sistemak kontutan hartu beharko liratekela, ba, herrietan badaudelako lur kalitate oso honekoak eta lur horiek ere, bueno, herriaren onurarako erabili beharko liratekela eta bueno, ba, proiektu agroekologikoak bultzatzeko erabili, ez? Horrekin ere
komentatzen da, ez? Aipatu izan da baten baino gehiagotan zergaitik ez ekoizleak funtzionario bihurtu, ez? Azkenean herriaren elikadura bermatzen duten langile publikoak izatea baliabide publikoekin, ez? Ba, hori gogoeta hori horsten dugu bai. Eta baina bueno, hau aurrera eramateko ez da bakarrik ekoizpena, baizik eta kontsumoa ere handituen bada. Eta hortik herritarren kontzientziazioa ere handitu ima da. Ta oso zaila da, herritarren gana heltzea, ez da hori da lan garrantzitsu bat egin behar dana. Baina kontzientziazioa bakarrik ere ikusten dugu ez dala behar duguna da konpromisoa ere, ez? Azkenean, jendeakin behar duguna da, elikadura sistemaren inguruko arazo hau berea egin. Eta horretarako, bueno, horretarako igual, elikadura estrategiak, garapen horretan egotea, lan elikadura mailetan parte hartzea, azkenean igual laguntzen dau herritarroiek ere ba, konpromiso bat hartzera, ez? Behin arazoa zurea egiten duzunean, ez? Kontzientzia zinotik konpromisora pasatzen. Hori behar bat dabe bai. Azkenean, Euskal Herrian dauden proiektu agroekologiko txikiak bultzatu behar direlako eta horretarako behar dugulako hori, ez? Eta azkenik igual beste behar bat da ba, hori instituzioak, ez? Udalak eta eskualdeak bultzatu beharko luketela elikadura mai gehiago sortzea eta bueno, elikadura estrategiak ere ba, lehentasuna izatea, ez? Beraien herrietan. Bueno, zer egina badago, aipatu duzue elikadura estrategiak garatzen laguntzen duzuela, edo bide laguntza ere ematen duzuela, konta eguzu, zergatik eusten diozue bizi modu honi? Bueno, ez, beste modu batea ez dugu lertzen bizi modua, ez? Gabiltza urtetan honetan eta hainbeste implikatu geha, ez dakit, bizi dugu, oza, alako behar nagusi bezala bizi dugu oso komplikatua dela, beste modu batea imaginatzea gure lana. Eta, bai, bueno, implikatzen gera inguruko proiektu danetan, ez? Azuneken bakarri, baizik, eta ez, Euskal Herri mailan agroekologia bultzatzen duten hainbat elkarte mugimendu, bueno, bai, hor gaude. Eta, bueno, bizi modu hortan zuen laneko momentu gustokoena? Zein dan? Ba, ez dakit, zaila da esatea. Bueno, bate esate, bueno, hau igual laputxu bete materializatua, baina proiektu bat idazten dozunean eta diru laguntza baten moten dotzuena, norreken moten dotzule aukera, ez? Ba, zu benetan sinisten duzun proiektu bat aurrera eramateko aukerea, ba hori momentu polit bat da. Bai. Igual oso materialistik. Eta proiektu bera pentsatzi, ez? Da, ikusti, bai. Etorkizuneko, bueno, irudikapen hori edo ze proiektu eta oso, oso prozesu kreatibu eda baita ere, ez? Proiektu hori irudikatzie eta martxan jartzeko pauzuek, ez? Idaztie eta hori eragile ezberdinen artin eki, oza, lana oso ederra da, eh? Hombre, sinisten duzunean, ez egiten zauzena bene eta merezi dauela, ba, nik uste dut jende asko kezen dauela esan hori, ez? Ta hori bebai, bueno, ba, garrantzitsue da, bai. Ba, ederki, ba, eskerrik asko aintzira oin ederra eta Joko Juri Alberdi, elikadura eraldatzailea daituko diogu zuena izango dela edo, ba, asunak ekarteko kideak zarete, eskerrik asko gurera etorri eta gogoetago egiteagatik, eta maitzeko denei ere kantutxe bat eskatzen diegu, eta zuek ere ekarri diguzue, aurkeztuko diguzue. Bai, bueno, ekarri deu, nola da, astoa ikusi nuen, bueno, Joseba Irazokin bertzio bada, eta ekarri deu, ba, Joseba Irazokin jarraitzaile sutsuak gehalako alde batetik, baina bai bestetik, bueno, interesgarria da nola Joseba Irazokin ekartzen beti gure, ez, txikitatik ezautu deun kantu hori eta ekartzen gaur egunea, ez? Eta, bueno, buelta bat ematen dio eta gaur eguneak hartzau. Eta, bueno, uste dugu baita ere, elikadura estrategiakin hortan ari gehala, eh? Ez da formula magikoik asmatzen edo ez da zerbait berria ekartzen ari gehala edo horrek salbatuko gaitula, baizik gehiago uste dugu bai dela atzera begirada bat, ez? Atzera begirada bat ikusi, ba, bueno, eredu agroekologikoan gakoak hartu, ba, gure, bueno, beste belaunaldietatik eta hori gaur egunea ekartzi, ez? Hori uste dugu dela ariketa eta Joseba Irazokik oso ondo egiten dulako, kantuen. Ba, entzun egingo dugu. Astoa ikusen nuen, beta horrekoekin, boroan txapelata, gabardinarekin. Ie luzia eta bigotiarekin, izketan egon nintzen atzo berarekin.
Astuak esan zidan tristezigoela, oso zatarra zela bere ikastola. Bera gure gelara etorri nahi zuela, gure artean ondo konponduko zela. Bueno, ba, agurtu ditugu Goiuri Alberdi eta Aintzira Oñederra, Asunek elkarteko kideak ziren berak ere, eta elikadurarekin jarraituko dugu, baina ekoizle batengana egingo dugu salto, hementxe dugulako Arriatsutik, Ane Zeberio, ongi etorrian, Kaixo, guardian. Bueno, kontai duzu, Ane, nundik sortu zaizun zure baratzeako zaletasuna, edo nundik ofizioi? Ofizialki. Asi eran afizia zenala? Ez, bueno, beti da nigan ofizia pixka denetatik, enaztutea izan da, baina, bueno, ja ofizialki, ofizio bezala, eta, bueno, ba, txikitatikan baserri giroan ez izan du naiz, gurasoek ogibide bezala biek baserria izan dute, eta orduan, ba, oso barrenetik eta torkiten zerbait da, eta, da, bueno, ba, bizimodu oso polita da, eta horregatik gana hautatu nun, ba, ontatik bizi daitekela, eta oportunidade bat emanen nion, bai, jarduera honi. Etxea, aipatu duzu, baserria, gero saski batera ikusi dugu, zer nolako produktuak ekoizten dituzue? Ba, bueno, pixkat gure ibilbide ikusita, bueno, gurasoek lehen esan bezala ogibide hau zuten beti danikan, baino esneko izpenea dedikatzen zian. Da, bain dela hamar urte, ba, gehien bat baratzagintzan zentratuta gaude, eta garaiko produktuak ekoiztet jau, eta, bueno, ba, aldanda zirkuito motzenia saltzet jau gure produktuak. Zirkuito motzea esatezunen? Zer da, zuzen kisaltezue baserritikan edo? Bi salmetan puntu dazkau, bat Hernanin dakau denda txiki bat iriki genuen, guain dela mar urte inguru hola, eta guain dela gutxi bat Tolosako azokan hasi galarun batero gure produktuak saltzen. Eta zen nolako harrera izan duzu, Ba, Tolosako azokan harrituta, ze ondo, ze ohitura duten ba, hango jendiak, hango biztanleriak azoka juteko, bai gazte, zar, bueno, generazio asko daude etortzen dianak, eta ohitura handia dago, eta egia esan, beste azoka batzukin alderatuta, hoi azpimarratzekoa da Tolosako azokan. Bai, adin guztietako pertsona datuztila, eta oso harrera ona egiten dietela, area jutei amaserritarrei. Bon, lehen esan digu Leirek adin muga bastante altua dala azokan eroste bena. Ikuste, buelta ematen nahi dala eta Tolosan behintzat gazteare eroste nahi dala. Bai. Nei egia esan horrek harritu zian, ez? Beste azoka batzuk, esan zituzen betzela, adibidez, Bretxako azokan edo askotan egon izan du nahi, zitzea batekan egiten du lako, bueno, handakalako postua. Eta pixkat konparazioi nezkeoz, egia da Tolosak igual ohitura gehiago dula, egunea, osea, astian behin da baitare, eta igual ohitura hori mantendu iten da, osea, transmititu iten da familian, eta bueno, nahiz eta bertan dauden, baserritarrak, ba, ja dinan gora jun, ba, daude guen dikan gazte batzuk, ba, animatze geanak, eta gure produktua saltzeko, ba, oso plaza ona da. Eta azalpenik eman behar izaten duzu bertan, alegia, zuek ekoizleak bazarete, etzaretele komertzialak bakarrik, azalpen handi xamarrak eman behar izaten duzuen, nola ekoizten duzuen, nondi izatozten? Nola ekoiztu baino gehiago, harrituta gehatzean, nola pertsona gazte batek aldu nogibidea hartu guain dikan. Eta nola? Ba, harrituta, nola eta animatu ze honta. O etorkizuna ikusi duzu honi, olako, bai, badaola guen ikan prejuizio bat esaten duna, ba, ezin dala bertatik bizi, o ezin dala era duin batian bertatik bizi, eta gila san, nik uste, hoi demostrateko, ba, tokio guki badala, ez, ba, bizimodu
polit badala, naiz eta batzutan sakrifikatu izan, ba, beste dozien lanbide bezala, ba, bere tekinak ematen ditula, eta da, konformistak izan margala lurrak ematen duenakin. Lurrak ematen du noi, zer da gehien bat ekoiztez bena edo? A ber, bagaraiko produktuak ekoizte jau gehien bat. Ba, bazkenean bagarai bakoitzan dazkagun produktua, ba, pixkat saiatzea hoi mantentzen. Egia da, gehozta zailagoa oitena izaigula, ekoizpen horiek ondo mantentzen. Alegia, ikusten nahi gara, ez da, kambio klimatikoa bakarrik, baizik eta, bueno, ba, gehoz eta gehiago kostatzeala ekoizpen hori ondo mantentzen. Ez, ze jendia oso ituta dago, ba, gauza oso perfektuak, oso politiak, oso bai, forma perfektukoak eta bar, eta naturan ez da hori azaltzen, eta gehoz eta gutxillo gaina. Eta bueno, ba, saiatzea garaiko produktu horiek, ba, landa, ba, osasuntxuen tratatu, eta gero, ba, jendiai plazaratzen. Hori antzematen duzu ez, zuen erosletan ere, noski, otsailan ezin dela tomaterik eduki, edo hori barneratuz, bai, joaz kontsumitzaileak? Plaza etortzianak, bai. Plaza etortzianak erostea, bai. Guain, dendan ez. Oso percepzio, bueno, desberdina dakate. Denda etortzen genia, pues azkenean guk ere beste dendan beste hainbat produktu saltzen ditugu, ba garaikoak ez dianak, eta bai plaza etortzen jendeak nozio gehiago dakala zein dian garaiko produktuak, oso ohituta daudelako plaza etortzen da, plazan erosten, baina dendan ez. Zer egiten dituzue, freskoan bakarrik saldu? Ez, bueno, laugarren gama bat sortu genuen, horrek esan nahi duena da, bueno, ba, baratzean itxusia gelditzean beste produktu horiek, pues, beste bizi modu bat, o beste bizi zabat ematen dio, eta egiten ditu moztu, garbitu eta enbasatu. Garaiko produktuak guriak izaten dira, baina egia da momentu askotan, ba, oso produktu, esan lezakeu, bost produktu diala, eta ba, beti ez dala izaten gure ekoizpenekoa, baina bueno, saiatzen gehala, ba, aldanda gertu nahi izaten, da hori ere eskuragarri jartzen, ba, jendeak errexago konsumitzeko baitare barazkiak, ze jendeak ez dakizki kombinatzen, o ez dakizki nola prestatu, edo beti dia ontsaladak, o pureak, o hortikan aurrea, ez da, beste mundik, barazkitan. Gero esan duzu, lanaldian parte bat salmenta da, larun batetan azoka, eta beste lanaldian nola antolatzea baratze zain baten lana? Bai, bueno, ba adibidez, esateako, ba, familien lanian ni, aita eta ama ibiltzen geha, eta, markatu, bueno, goizetan dendan egoten geha, ama eta ni, eta arratsaldetan baratzako lanetara dedikatzen geha, eta pixkatu ise, astian zehar hori izaten da movimentua, gero ostiralian, ba, jaleo pixkat gehiago izaten da, ba, barazkiak prestatu behar direlako azokara juteko, eta bat eta beste, baina gehien bat baserriko lana guerditik gauera bitarteko tarte hortan ite deu. Eta nahiko sakrifikatua bazkenean goizian goiz dendan tolatu bat eta beste, eta gero arratsaldean baratza, ba, bueno. Eta gero da sasoi bakoitzean ez, ba, neguan asko zela saiagoa da, guen adidez oso garaiko gorra da, ba, azkenean gauzak landatu behar direlako bildu eta dena, baina bueno. Aipatu dugu Erlaneko dendatxoa, baita ere Tolosako azokan egoten zaretela, bestelako plaza atzuetan egoteko presiorik edo sumatu duzu, esari sozialetan egon beharrik edo? Bai, baina bueno, presio baino gehiago nik uste sare sozialea diala, bueno, ba, gure ogibidea, gure bizimodua, jende gazteai erakusteko, ba, erakusleion bat iruditzen zaidala. Postura asko da hori, bai? Osa esan nahi dut, jendian artian, asko gustatzen zaie ikuste buena, baino geho errealitatean ez du epairatzen, osa esan nahi dut, ez du plasmatzen bere bizimoduan, bai, asko eskertzegu ez ukoi plazaratzia eta bat eta beste, baino, egia da nik gustet kontzientzia falta handi bat daola batez ere gazte jendian eskutikan, ez? Ez dutela, ez diala kontziente benetan ze ogibidean eta ze garrantzia dakaun hemen. Bueno, kontziente izan edez, gu hemen aia, astero-astero saiatzen hori erakusten, eta bisitari, bueno, esperientzia guzti esatei duzela, ea galdera bat esatei duzun, zure produktuke bai, bueno, ba, hemen asteroko saskin sartzeko. Bai, bueno, ba, nik galdetuko nizueke, letxu batek, ba, zenbat egun beharko lituzken, kontsumitu
baino lehen biltzeko garai hori arte, ez? Hoi da, zenbat egun beharko lituzken letxu buru batek egiteko. Hori, za, burua egaltu behar nizun, baina gaur egun batzu, badaude letxuak bururik egiten ez dutenak ere, eta... Bai, hori bueno, regila da, baina. Hor txetziko du, zenbat egun behar lituen letxu batzek burua egiteko, alaxe esango dugu. Eta horretarako erantzuna argiako telefonora bidali beharko da, Matxin, badaldakizu? Bai, oske, 6-8-8, 8-6-8, 4-5-2. Errepikatu egingo dugu, 6-8-8-8-6-9-4-5, eta bertara ba, erantzuna audioz edo idatziz ere bidali daiteke, eta hemen txaitugu, produktuak ja baitugu, argiako produktu sorta bat badugu, baita bizi batratzeako ere, lengua asten izan genituen gurean biosasunekoak, eta bertan ba, olio ekologikoarekin egindako produktu sorta bat ere ekarri zigun, horren txai ikusgai ez duguna, baina lasai egon badago eta ba, Riatxuko produktuak ere gehituko ditugu. Hori da. Azalpen emango dugu, ez du, ez dira zehazki horiek izango, ez. Freskoak izango direlako, eta saskia ere ez dago lasartuta, eh? Saskia bulten ere emango dugu, anek. Ba, besterik gabe, ba, eskarrik asko Zuei. Anek zeberio, gure nizateagatik, eta Riatxuko esperientzia ekartzeagatik. Zuei. Eta gurtuko dugu, Matxin? Bai, eski. Ba, eskarrik asko zuei ere, gaurko saioa argia.eus eta bizi baratzea plataformetan dago, eta baita gainerako podcast eta videopodcast plataformetan, eta hementxe izango gara, datorren astean. Ongi izan! Egon Harria, lurari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.